Egun hartan, 0 egunean, mundu guztia egun batetik bestera aldatu zen. Historia osoa, herrialde bakoitza, kulturak, pertsonak, zorigaiztoko egun horretan dena desagertu zen. 2014tik okerrena prebenitzen zena gertatu zen. Eskala handiko guda. Lurra txikitzeko 3. saiakera. Baina, garai honetan, ojiba batek bakarrik buka zezakeen herrialde oso bat. Ez dago jakiterik nor bota zuen lehen harria, bere ondorioa segura den gauza bakarra da. Bi basean. Oraingoz ez dugu bizi seinalerik ikusten bitez parraldera. Polatsk aldera miratuko dugu mendebalderentzat. Txanda. Mendeltaminsk 002 basea Beliebera. Jasoa, mendebalderantz aldatu. 97 gradu Polatsk norabide. Txanda. Begira, radarra bizimodu bat aurkitu du. Utzi ikusten. Zibilizazio galduren bat izango da.